Kaixo lehorreko baliabideak bukatzen ari diren neurrian itsasora begira jarri da gizakia. Etorkizuneko energia, lehengaiak, botikak, ozeanotik eskuratzea aukera oso erreal bat da. Eta dagoeneko hainbat dira bide hori lantzen hasi diren ekimenak. Baina nork eta nola bermatuko du lehorrean gertatu dena ez dela gertatuko ozeanoetan. Aukerak hor daude, baina arriskua erreala da. Eta hori da gaurko saioan aztertuko duguna. Zatozte gurekin itsasondoan gertatzen ari dena ezagutzera. Hainbat urtetako negoziaketen ondoren Nazio Batuen erakundea osatzen duten herrialde gehienek ozeanoen tratatua onartu zuten iaz. Hau da, estatuetako urak ez diren itsaseremuen gaineko akordioa. Nazioarteko ur horien biodibertsitatea gorde eta erabiltzeko neurriak biltzen ditu akordio horrek, eta une honetan berresteko fasean dago. Tratatuan besteak beste, babestutako itsasgunen sare bat sortzea erabaki zuten. Itsaso guztien azaleraren 130% hartuko lukeena. Horretaz gain, itsasoan egon daitezken baliabide genetikoak munduko herrialde guztien artean banatzea ere adostua dago. Orain arte ez bezala, itsaso zabalean edozen jarduera egin ahal izateko, ingurumen inpaktuaren ebaluazioa egin beharra beste berrikuntza bat da. Horrek, adibidez, itsasoko parke eolikoei, itsaspeko kablei edo mehatzaritzari eragingo die. Azkenik, jarduera horiek garatzeko sortuko den teknologia, herrialde guztien esku jartzea aipatzen du akordioak. Euskal Herriko Unibertsitateko Ibon Kanzio ikertzailearekin elkartu gara, akordio berri horren gakoak eta berrikuntzak ulertzeko. Kaixo Ibon, aspaldiko. Kaixo. Bueno, duela urte bete onartu zen akordio bati buruz hitz egin behar dugu. Akordio historikoa dela, esan izan da, ezta? Esaten den bezain historikoa da edo zein da zure iritzia? Aspektu askotan historikoa da, Greenpeaceek horrela izendatu egin du, historikoa da, zenolako gauzako onartu izan diran, eta, ailegatu egin diren akordioak, uste dut nahiko positiboak izan daitezkela zientziaren onerako eta biodibertsitatearen onerako itsaso zabaletan. Honek arautzen duena da nazioarteko uren, denonak diren edo inonak ez diren uren zati bat babesten du, ezta? 130%. Hori da, biodibertsitatearen konbentzioak, Nazio Batuetako biodibertsitatearen konbentzioak hartu du egitasmo bat, 2030erako gure planetaren 130% babestuta egon behar duela. Beraren artean, gure ozeanoen 130%. Baliabide genetikoak izan dira pixka bat eztabaida piztu dutenak, ezta? Aberastasun iturri oso erakargarria dira, ezta? Herrialde askorentzat hor patenteak eta horrelakoak sartzen dira, ezta? Claro. Pixka bat ordenatu egingo du hemendik aurrera akordio honek. Aipatu egiten ditu baliabide genetikoak eta garrantzitsua da genetikoak. Gaur egun biologia molekularra eta genetika oso garatua daude eta hortik eskuratu daitezke hainbat irabazi. Irabazi tangible eta intangible. Hau da, ezagutza batetik, ezin da ikutu, baina ezagutza boterea da.
bai? Eta bestetik tangibleak. Patenteak, dirua. Patenteak, ez da bakarrik patenteak, baina baita produktuak. Eta lege honek hortan egiten du intzidentzia handia. Araudiak esaten du baliabide horiekin lan egin dezakedala, ikerketa egin dezakedala, baina gero banku publiko batetan Zabaldu egin behar ditu dela depositatu lagin horiek. Eta banku publiko horretatik edozein pertsonak edozein lurraldean munduan eskuragarri egin behar dizkiot. Eta hori Izan ona behar da, da publikoa. Hori aurrera Hori dala, hostia. Ni biologo molekular gisa, ni sekuentzekin lan egiten dudala, ja 40 urte dramakizkigu hori egiten. Ni edozein sekuentzia konparatu egiten dut base datuekin. Eta base datuetan daude 300 milioi sekuentzia desberdin. Zeinetan, portzieto, 0,5 baino gutxiago dator itsaso zabaletatik. Bai? Itsaso zabala da gure planetaren gainazalaren 40%, itsaso osoaren volumen osoaren 85%, eta bertan dagoen bioaniztasunetik bakarrik osatu egiten du gure datu basen 0,006. Pentsa zenbat dagoen aurkitzeko, ez da? Bai, ezke jendea dijo Martera, junarra. Baliabide genetiko ez hitz egin dugu, baina akordioak ezartzen duena da beste lan batzuk edo arautzen ditu. Adibidez, hasieran esan dut energia eskuratu dezakegula itsasotik, lehengaiak, gauza asko. Bueno, de hecho, badaude nolabaito arautuak, eta ja eman izan dira baimen batzuk zenbait ustiak eta egiteko, gehien bat Hawaii eta Mexiko arteko itsasotan. Baina, karo, guzti hau egiten da norberaren jabegoko itsasoetan. Itsaso zabaletan, araudi honek ezarri egiten du, derrigorrezkoa dela, bai itsaso da baldin bazoaz, ustiatu dezakezu, baina aurretik ingurumen impactuan, impactu azterketak egin. Akordioak, ingurumen impactu azterketak eta eskatzeak, alde batetik bai, ona da, mugak jarriko ditut, baina beste alde batetik, ez dute duen jende animatuko edo sustatuko, bai jarduera horiek. Gehiago edo zabaltzea. Itsaso zabaletan orain arte ere ezin izan da egin norberak nahi duna. Ez da librea izan. Arautu egin izan da nolabait kutsaduraren ikuspuntutik eta 1982 urtegarrenean onartu egin zenean legea, ja arautu egin zian zen bai gauza. Libre da, danonana, baina ezin dezakegu egin nahi duzuna. 60. hamarkada bukatzear zegoenean, NASAko astronautak ilargira iritsi ziren. Hamarkada berean proposatu zuen Marie Tharp geologoak itsasondoaren lehen mapa. Komunitate zientifikoaren barruan inork ez zuen zalantzan jarri ilargitik iritsitako irudien egiazkotasuna. Aitzitik urteak pasa ziren, zientziak itsasoaren sakonean mendiak zeudela onartu zuen arte. Iraultza bat izan zen eta duela gutxi gertatu den zerbait da. Azken 5 hamarkadetan ezagutza handia metatu bada ere, oraindik lurreko lekurik ez ezagunena izaten segitzen du itsasondoak. Itsasondoari buruz gero eta informazio gehiago eta hobea dugu, baina oraindik ere ez da nahikoa. Lur planetan gutxien ezagutzen den eremuetako bat da. Ilargiaren azala itsasondoa baino hobeto ezagutzen dela esaten da, eta egia da. Esploratzeko ingurune arriskutsua eta zaila da itsasoa, eta horrek garestitu egiten du ikerkuntza. Sonarra erabiliz lortu zen ozeanoen sakonaren lehen mapa kartografikoa. Batimetriak neurtuz, nahiko zehaztasun handiarekin irudikatu zuten urpeko lurralde ez ezagun hori. Horrela jakintzen, 3 eremutan banatzen dela itsasoaren ondoa, plataforma kontinentala, lautada abisala eta dortsal ozeanikoak. Kontinenteetatik gertuen dagoen plataformak 0 eta 200 metro arteko sakonera hartzen du. Lautada abisala ostera 6.000 metrora arte ondoratzen da eta dortsalak berriz ozeanoen erdian dauden bizkarrezur baten antzeko egitura lineal handiak dira. Atlantikoan esaterako, iparraldetik hegoaldera hedatzen da eta lautada abisaletik 2.000 metrora arteko garaiera hartzen du.
sumendiek osatzen dute eta hor sortzen da ozeanoko lurrazal berria. Teknologiak aurrera egin ahala, sateliteak eta batez ere robotak erabiltzen hasi dira eta itsas hondoaren konposizioa deskubritzeko aukera izan da. Orain, lehen ezin genuen eremuetara irits gaitezke, eta lehen ezagutu bai, baina eskura ezinak zirela uste genuen gauzak aurkitu ditugu. Horrela jakinda, interes handiko mineralak daudela ozeanoetako lurrazalean. Kontinenteetan granitoak nagusi diren bitartean, ozeanoetan basaltoak. Dortsal ozeanikoetako sulfuro aztarnategietan, beruna, zinka, zilarra eta baita urrea ere aurkitzen dira. Gainera, lautada abisalean nodulu polimetalikoak agertzen dira. Barruan dituzten metalak oso preziatuak dira, kobaltoa, manganesoa, burdina, lur arraroak edo zinka. Ozeano guztietan dauden arren, ozeano barearen erdialdean oso ugariak dira. 5 zentimetro eta 12 zentimetro arteko diametroa izan dezakete. Ez dira esfera perfektuak, baina forma biribildua dute eta benetan itsasondoan agertzen dira. Robotak ezinbestekoak izan dira lautada abisalaren osaketa ezagutzeko. Izan ere, materialak jaso eta aztertu egin behar dira haien konposizioa identifikatzeko. 60. hamarkadatik aurrera izan diren itsas hondoaren zulaketa programek ozeanoaren osaerari buruzko informazio asko eman dute. Laginak eskuratu eta baliabide horiek benetan existitzen direla zehaztu baitute. Gaur egun dugun itsasondoaren argazkia nahiko zehatza da, baina datu segidarik ez dagoenez, haren eboluzioa ez da ezagutzen. Ondoa nolakoa den erakusten duen argazki finkoarekin geratzen gara, baina ez gara gai, ondo horren dinamika eta denboran zehar gerta daitezkeen aldaketak aztertzeko. Roboten teknologiaren aurrerapena, jauzi kualitatiboa izan daiteke itsasondoa aztertzeko, aukera emango baitu ondo abisalak eraginkortasunez eta segurtasunez esploratzeko. Garatzen urte asko daraman teknologia da. Ezagutza zientifikoaren eta adibidez plan energetikoen garapen handia ekartzen ari da. Dortsal ozeanikoetan etengabe sortzen ari da lur berria. Han lurrazalak 0 urte ditu, eta kontinenteen mugan 280 milioi urte. Horixe da lurrazal ozeaniko zaharrenaren adina. Denbora horretan guztian sortutakoa ustiatzen hasteko planak eztabaidatzen hasita daude. Itsas ondoan meategiak martxan jartzea errealitate bat da, ez da? Karo, dala errealitate bat, ni bakizotarra naiz, eta justu aurrean daukagu gaz ustiaketarako egin zen zera bat, eraikin bat, izan genuen beste bat, Albatrosa, Bakioko kostaldean egon zena, eta gaza ustiatu egin zen, ja hori ikustu egin ziren. Baina itsaso zabaletan ere horrelako gordekinak badaude, gazarenak eta petrolioarenak. Eta hor sartzen da akordioa, ez da? Hor sartzen da akordioa. Claro, nik nire itsasotan egiten dudana, nire kudeaketaren barruan sartu egiten da. Baina guztion itsasoan egiten dudanean, orduan arautegiak egiten du. Aberastasun iturri handiak egongo dira hor ezkutuan edo itsas ondoetan, ez da? Egon behar dute, ni ez naiz geologoa eta mehatxaritzan ez dakite zer, baina mehatxaritza egiten baldin bada lur eremutan, hor itsasoan dagoen ondoan lur asko dago. Euskal Herrian ere badugu itsasotik energia eolikoa eskuratzen duen sektore industrial potente bat, ez da, indartsu bat, ez da, hor ere egiten du ekarpena, akordioak.
Bate bat daukagu ikerketa egiten duen sektore bat, eta gero garapenak beste lurralde batzuetan egiten dira, bai Iberdrola beste lurralde batzuetan dago. Orain dela gutxi argitaratu eginda Espainiar estatuko POEMA, Plan de Ordenación del Espacio Marítimo, eta printzipioz Euskadiko kostaldeko itsasoan ez da inongo ustiaketa eremurik ezarriko, porque ez dauzkagu haize nahikoak, baina baditugu eremuak non ikerketa egiten dan. Eta gu lurralde gisa izan gaitezke teknologiaren esportatzaileak, eta hori oso interesgarria da. Armintza parean, Bizkaiko itsas energiaren plataforman, aerosorgailu flotagarri bat probatzen ari dira. Beste horrelakoren bat aurkitzeko, Eskozia pareraino joan behar da. Han, 5 haize errota flotagarrik osatzen duten instalazio bat dago, energia sarera konektatuta. Itsasoko aerosorgailu flotagarrien ustiaketa hasi besterik ez da egin, zabalkunde handi baten atarian gaude, eta horretarako prestatzen ari dira unibertsitate, teknologia zentro eta enpresak. Mundu mailako polo garrantzitsuetako bat Euskal Herrian dago. Oinarrizko ikerkuntzan zein osagarrien ekoizpenean ari dira, itsasoko energiaren ustiaketak suposatzen duen erronkari erantzun nahian. Edozer gauza itsasoan jartzeak garestitzen du eta zailtzen du teknikoki baita ere, bai instalazioa bera, bai mantenimendua, baina beste energia beharrak ikusita, dauzkagun gaur eguneko energia beharrak ikusita, eta energi fosietatik datozen energia horiek alde batera utzi beharra ikusita baita ere, pixkat bien arteko kombinazioa garamatza, berriztagarri horiek itsasorantzera ematea. Mondragon Goi Eskola Politeknikoko laborategi honetan, industriari irtenbide teknologikoak bilatzen laguntzeaz gain, baliabideen karakterizazioa egiten dute. Adibidez, haizearen muturreko egoerak zein diren eta egoera ezberdinetan zer olatu izango diren aztertzen dute. Erronkak ikaragarriak dira eta muturreko egoerak jasateko gai diren materialak lortzea, akatsak aztertzea edo mantentze logistika planifikatzea eskatzen dute. Plataforma kontinentalak sakonera txikia duen eremuetan, ipar itsasoan kasu, 90ko hamarkadatik ustiatzen da itsasoko haizea, baina sakonera handiagoko itsasoetan egitura flotagarrietara jo behar da. Eta egitura horiek itsasoaren enbatei nola aurre egingo dieten ikertzea ezinbestekoa da. Arazo hori ikertzen dute Euskal Herriko Unibertsitateko Eibarreko Ingeniaritza Eskolan. Energia berriztagarrien alorrean, meteorologia aplikatua eta errekurtsoen analizia egiten dute. Hori da arazo nagusia, ze energia badago eta ikeragarri dago, itsasoan eta itsashaizean. Baina hor, segurtasun aldetik, dagoen bildura da, horrelako egitura flotante batek, eta aldaketa klimatikoaren kontekstuan, eutxiko dion horrelako parke eoliko flotante batek, edo itsas energia aprobetxatzeko edo zein egiturak, itsas barruan dagoen edo zein egiturak. Gainera, itsasoan lurrean baino askoz egitura handiagoak jartzea aurre ikusten da. Ozeanoetan, haizea baliabide egonkorra da, eta ez dago lurraren orografiak sortutako zurrunbilo arazorik. Ondorioz, lurrekoen tamainako dorreetan, errotore handiagoak jartzeko aukera dago. Eta horrek, aerosorgailu efizienteagoak izatea ahalbidetzen du. Eta batez ere nik esango nuke, zenbat eta errotore handiagoak, material aldetik, kostu aldetik, askoz efizienteagoak dira. Sistemen tamaina handitu ahala, logistika, fabrikazioa edo garraioa konplexuagoak dira. Adibidez, piezen tamaina handia dela eta ezinezkoa da errepidez garraiatzea. Portuetan bertan eraiki behar dira eta materialak ere erronka handia dira. Jauzi horren parte bat bai da sistema askoz handiagotara jauzi egitea. Eta horrek esan nahi du, material aldetik ikerketa handiak egin behar dela, mekanikoki jasan behar dituzten esfortzu horiek jasateko moduko materialak diseinatzeko. Logika sinplea da, zenbat eta haizerrota handiagoa ipini, azpitik ere bere plataforma flotantea handiagoa izango dela, eta olatu maksimoa, aguantatu dezakeen olatu maksimoa ere handiagoa izango dela.
Muturreko fenomeno meteorologikoak gero eta maizago gertatzen dira bizigaren munduan, eta horrek segurtasunaren faktorea gero eta kontu handiago aztertzea exigitzen du. Eta materialen neke arazoak ere kontuan izatea. Arazoak arazo, teknologia horren lehen probak egiten ari dira Armintzako bimepen adibidez. Segurtasun arazoengatik eta, ikertzeko, ekaitz bat sartzen denean eutxiko dion edo ez, jakintza asko batzen ari da. Komertzialki ustiatzeko lehen parkeen enkanteak egin dira Eskozian, Frantzian eta Australian. Ikertzaileen ustez, turbina eoliko flotagarrien lehen parke komertzialak 2030erako prest izango dira. Baina itsasoko energia ekoizpena ez da haizearen ustiaketara mugatuko. Olatuen indarraren eta itsaskorronteen ustiaketa ere aurre ikusten da. Olatuen energia aprobetxatzeko erreferentziazko instalazioa Mutrikun dago. Sarera konektatuta, munduan energia gehien bideratu duen olatuen zentral elektrikoa da. Edonola ere, teknologia hori fase goiztiarrago batean dago. Badago horrelako diferentzia batzuk, oinik ere ulertu behar dianak, eta egokitu behar dianak komponente ezberdinak sistema horietan. Eta orduan, pixka bat atzetik datorren zerbait da. Urrengo hamarkadan nik ez dituzte ikusiko dugunik eserrera komertzial baten, baina, bi hamarkadan barruan, segurazki ikusiko ditugu gauzak. Gazitasun gradientea edo temperatura aldaketa aprobetxatuz, energia ekoizteko teknologiak ere ikertzen ari dira. Baina horiek itsaso jakin batzuetan bakarrik jarri ahalko dira. Energia ustiatzeko sistema horiek guztiek ingurumenean inpaktua izango dute, eta hori ere haien ezarpenerako erronka izango da. Gainera, itsasoaren beste erabilerekin uztartu beharko da energia ekoizpena, hala nola arrantza, itsas merkataritza, turismoa edo erabilera militarra. Itsas landaretzak karbono gehien harrapatzen du? Ez. Itsasoko kostaldeko landaredia oso eraginkorra da, karbonoa harrapatzen. Adibidez, mangladiak, itsas belardiak eta koralezko arrezifeak. Izena ere jarri diote, karbono urdina esaten zaio itsas landarek harrapatutako karbonoari. Dena dela, ez dago esaterik itsasoko landarediak baso tropikalek baino karbono gehiago harrapatzen duenik. Izan ere, baso tropikalak 30 bat aldiz ugariagoak dira. Ikuslek pentsatuko dute, hauek ez dute arrantzari buruz hitz egin, baina arrantza akordiotik kanpo gelditu delako, ez da? Zergatik? Hemen, arrantzuari dagokionean, Nazio Batuak badauka beste erakunde bat, da FAO, da arrantzu eta nekazariaren erakundea. Eta bertan ja badute beraien arautegia, nolabait badituzte bi arautegi berezi, bata da arrain migratzaileentzako, adibidez tunidoak. Hori araututa dago bertan, eta gero beste gauza bat arautu egiten duena da itsaso sakonetan dauden estoken kudeaketa. Zeren oraintxe zenbat eta arrain gutxiago daukagun urpelagikoetan, gero eta gehiago joera da itsaso sakonetara jutea. Eta bertako estoken dinamikak desberdinak dira konparatu egiten baldin baditugu urpelagikotan dauden arrainekin. Bi akordio izango genituzke, ezta? Arrantzu estokai dagokionez, FAO arduratu egiten da gauza horietan. Arrantzua kontsidatu egiten baldin baditugu, individuak hartzen dira. Adibidez, hartu egiten baldin baduzu Tunus albacares, hori da espezie bat, eta espezie horretak baliabide genetiko bat bada ere. Beraz, akordio hauen lehenengo puntua
baliabide genetiko horren ustiaketaren inguruan sartu egiten da. Paperak dena aguantatzen duela, edo denari eusten diola, esaten dut nik askotan, izan ere akordio hau sinatu zuten, herrialde guztiek ez dute berretsi, ezta? Zenbat dira? Ez, bueno, akordioa onartu egin zen New Yorken nazio batuan egindako bilera batetan. Zabaldu egiten da testua eta lurralde desberdinak sinatu behar dute. Begiratu nuen... Sinatu gabe dago oraindik hortaz. Ez. Hau 2023an onartu egin zen dokumentua. Urtebete pasatu da, urtebete baino gehiago, eta orain arte sinatu egin dute, ez baldin banago oker, 105 lurralde desberdinak, oindala 2 aste begiratu nuenean. Sinatzeaz aparte, gero ratifikatu behar da, eta niraki dala ratifikatu eta zeukaten 14 lurralde. Ez da asko, Eta araudia indarrean sartuko da, uste dut 50 edo 60 lurralde ratifikatu egiten dutenean. Zuk uste duzu behin herrialde guztiek sinatu eta indarrean sartu eta honek lagunduko duela itsaso sakonean, urruti dagoen biodibertsitateari laguntzen edo mantentzen? Paperaren gainean nik uste dut oso positiboa dela, porque sarre egiten dena da batipat oso garrantzitsutzat jotzen da Open Science deritzona, zientzia irekia, eta zientzia danontzako, porque ezagutza boterea da. Eta jarri egiten ditu mekanismo posibleak lurralde guztietako zientzilariak eta biztanleriak ekartzeko garapen teknologiko maila batetara, edo behintzat ezagutza maila batetara, non baliabide horien ustiaketan lan egin ahal izango duten. Eta uste dut onerako izango dela. Ezin dena izan da itsaso zabala piraten itsasoa izatea. Ibon, eskerrik asko, ez da dila akordio hau paperean gelditu, ez da, ideia hutsean, eta errealitate bihurtu daitezela ideia polita hauek guztiak. Eskerrik asko. Ez da guz asko. Mikroplastikoak arrantza estokak urritzea uraren temperatura altuak, ozeanoen arazoak askotarikoak dira. Agian, azidifikazioa da adituak gehien arduratzen dituenetako bat. Atmosferara isurtzen dugun CO2aren zati handi bat harrapatzen dute ozeanoek. Prozesu kimiko horrek azidotasuna sustatzen du. Eta orain inoiz baino CO2 gehiago dagoenez, emaitza da uraren azidifikazioa ezoiko moduan ari dela bizkortzen, ozeanoetako ekosistema guztiak kolokan jarriz. Martxa honetan mendea bukatzerako ozeanoak 150 azidoagoak bihurtuko dira. Bukatu berri den aldaketa klimatikoari buruzko COP29 gailurrak arazoa konponduko duen ikusteko dago. Gailur horretan entzundako esaldi batekin bukatuko dugu saioa. Egiten duguna gara, ez esaten duguna. Ez da sinatzen duguna ere gaineratu daiteke. Antzeko bilkuretatik irten diren eta bete gabe segitzen duten makina bat hitzarmen eta akordio gogora ekartzen baditugu. Datorren astera arte, agur!